Les gars, là, allez. Chérie. Inútil puto de Ataix, azkenen goia etien esto kinese. Joki Leibar, kalea. Ie, traua nun xeua, zen jo bote egin. Bote bukatu bine oge. Ja, bukatuak? Atzo be, zinea fanetuan da, diru azteiten da, kalde. Zer fanetzen ba? Eskiak egin, Eskiak dobezu. Ez dut gure ikustia bez, ez dut gure ez erritian erekin. Beti lagunakin, bestia, ala, paporkula hartzea. Egun no zuen, eh? Onda zentza, senyor Radu, tira. Zer hosti basetxe? Ni psikologo horrek ez dut garrila bezat, no? Zer psikologo, zer. Ie, ditxen ato, no? Bago, tullak. Epa, Euron, zuzara Patxi López doktoria? Ba, nuna ez? Ba, bello. Dakot, burua ziaro nahaztuta, eta esan duztai atzo hemen zurekin egon itzala. Zeu, nire anatorre zinan, zure rekordo batzuk borraiteko. Eta hori rekuperaiteko modurik badau? Bai, prozesu hortan parte hartzen dauen, kide bakoitzak jasoten dau. Diskete bat, nun borra dauen rekordo horrek danak, reproduzio ingo dian. Vale, va, Manuel, ahora tú. Joder. Señor, deixa un evit. Beti bote izatea togaite txat, cigarro dandan nahi gertzen duztei, beti esteitzu katxixak etara da, beti ondarra behak eta txan nahi, trago danak barratik eta tate nahi togaite txat. Señor, deixa un evit, beixo. Hau, zelo gala bukatu inbida. Cigar bote izanak!